Bueno, egun on danoi, eta eskerrik asko Tokikomeko kideei jardunaldi hauek ekitaldi hau antolatzagatik eta gu ere gonbidatzagatik. Argazki bizi, dinamiko eta anitza erakusten du euskarazko hedabideen panoramak. Alde batetik, hainbat kazetari eta komunikatzaile hurbil ditugu gertatzen ari dena kontatzeko beti prest. Irakurlearen jakingura asetzeko lanean ari diren lantalde gazte eta prestuak ere baditugu. Eta profesionaltasuna, sinesgarritasuna edota teknologia berrien punta-puntako erabilera ezaugarri bezala dituzten kazetari enpresak ere baditugu. Esango nuke oso irudi positiboa duela gure gizarteak tokiko euskarazko kazetaritzaren inguruan. Eta mundu hau hurbiletik ezagutzeak hautemate hau guztia baieztatzeko aukera eman dit niri ere bai. Hala ere, irudi dinamiko, fresko eta baikor honen atzean badakigu lan ordu asko, zailtasun ugari eta hainbat oztopo badaudela. Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako sailak behin baino gehiagotan aitortu egin nahi izan du euskarazko hedabideek oro har eta euskarazko tokiko hedabideek duten garrantzia euskararen biziberritze prozesuan. Aitortu egiten dugu hitzez eta lagundu egiten dugu ekintzez. Orain dela urte batzuk, abian jarritako ekimenez eta laguntzez gain, oso kontuan hartzekoak, gure ustez, instituzioetan gauden ordezkariok pauso berriak eman behar ditugu tokiko hedabideen bidea laguntzeko. Azken urte hauetan zehar, hainbat bilera izan ditugu tokiko hedabideen ordezkariekin, zuekin, elkarlanerako bideak topatzeko. Horietako batzuk gauzatu dira, beste batzuk eraikitzeko bidean daude, eta beste hainbat etorriko dira. Gaur ospatzeko eguna da, zuen lanari duen balioa ematekoa eta bihartik aurrera lanean jarraitzea dagokigu. Iraganak argi erakutsi digu elkarlana dela bidea, eta ez genuke ikasbide hau baztertu beharko etorkizunari heltzeko orduan. Eta eskerrik asko den.